Kontatuko zue zein itzen zuan Maurizio Zubero Galartza ikiteren bizitza? Bueno, nire giran ez, nik berez, zetu naban, gazte nintzen nien, sortzi urteaz edo nukera izan, da baina beraz zahartik duen lo eta guritxin, bizizan bazarrezen anezak izan nek eta beste osa bat, eta gurekin ekitea onzan bizitzen. Da, bueno, osan tipo oso jatorra, idazten da berbat euskera zein errazetean errez, eta, bueno, gero birafizia hundizena zen musiki, alaieko ekolun beti onzan, da, bueno, berez, beti dago zen, balore asko duk esan, beti eguk esan erantzunek eguzo askori eta Davidik jente, da errespetatu izan. Bere lanbidi ezin zuan? Basarrezen jagan biharra. Basarrezen jagan biharra, ez da? Eta bere iritzi politikorik edo badeukan edo religiosorik? Bai, oso religioso izan, guzti religioso, da eran euskal vegetatiko militantea zen. Ota amaloko udaltzien egon zen ja kontzejal, eta gero eta mazaize bebe eta gerrain paran bebe kontzejal zen. Dena saltena zan barra zer, bine duten ziren danak hauteskunde bilo baten baltzik emezela, herri hondi baten bezala, baina beti zizena preste jentia jantzeko eta